Aroztegiko makroproiektuaren obren aurkako protestak inprobisatuak ziren, 7 auzipetuek Iruñan egiten ari diren epaiketaren 2. saioan adierazi dutenez. Landare exotiko inbaditzaileen edapenaren aurrean, Nafarroa babesteko ekintzak hasi ditu ingurumen departamentuak. Nafarroko gobernuak San Cristobal gotorlekuari buruzko protokolo orokorra onartu du, eta laizter estatuarekin sinatuko du formalki. Nafarroko gobernuak foru intereseko inbertsiotzat aitortu du Monbake taldearen proiektu bat, Taxoareko opil lantegiaren ekoizpena ahalmena bikoizteko. Euskarazko 3 ibilaldi gidatu eginen dituzte ekainaren 4an, 11an eta 18an asteazkenarekin, Sarasate pasealekuari buruzko sekretuak eta Iruñeko sorginen historia azalduko dituzte. Bertako 12 sortzaileek eginiko 10 proiektu jarri dituzte ikusgai arma aretoan Iruñan 2024ko arte plastiko eta bisualetarako laguntzen programan parte hartu dutenen artean aukeratu dituzte artistak. Lorena Arangoaren terapia 2.0 antzerkia larunbatean Dona Marian. Gaur izango da ondorioen eguna, abokatuek haien ondorioak botako dituzte eta gero sententzia esperatzera. Balorazio txiki bat egiteko, gero auzipetuek ateratzerakoan eginen dute deklarazioak, baina hasteko eskerrak eman ona kanpora hurbildu den jende guztiari, auzipetuei babesa eman dioten guztiari eta deialdietara hurbildu den jende guztiari. Gero erran nahi genuke, 2 errelato egon direla nagusiki ez, enpresako jabeek edo sozioek beldurraren errelato hori kontatu zuten, eta bai Forala Guardia Zibilak eta auzipetuek desegin dute errelato hori, erranez ez zela violentziarik egon, ez zirela mehatxurik egon, eta akanpada edo ekintza baketsua izan zela. Ondotik erran nahi genuke, herriak bakarrik salba dezakela herria ikusi dugun moduan, justiziak jabe eta jauntxoei mesede egiten diela eta egitan justizia bat ez dagoela, eta beraz horrekin eskertu hurbildu den jende guztiari. Beldur zarete gaur gertatuko denarekin, hau da, hasierakoari eutsiko ote dioten edo? Bai, ez gara fiatzen erran duten bezala justizia sistema honetaz, eta beraz ez dakigu zer gertatuko den. Baina, esperantzarekin eta gogotsu. Nola ikusi dituzu 7 lagunak? Bortz eguneko epaiketa luze hau eta gero nekatuak gaude, baina ongi, gogotsu eta ja bukatzeko gogoekin. Hemendik aurrera elkartasun mobilizazioek segida izanen dute? Egierran ez dugu deus erabaki, baina ikusiko dugu zer gertatzen den, baina seguraski izanen da zerbait. Aukera ere izanen litzateke agian zigor oraindik larriagoak ez eskatzeko aipatu dutenez? Bai, erran duten bezala gaur ondoriak izanen dira, eta hor haien abokatuek ikusiko dugu zer erraten duten, ez dakigu zer gertatuko den, baina bai, aukera hori beti dago mahai gainean. Aroztegiko epaiketan auzipetutako baztango 7 herritarrek nabarmendu dute makroproiektu turistikoaren obren aurkako protestak inprobisatuak zirela eta ez zetozela bat fiskaltzak eta akusazio partikularrek dioten bezala antolatutako talde baten jarraibidekin. Horixe da talde kriminal baten delitua egozteko oinarria. Guztiek deklaratu dute atzo Iruñan egin zen epaiketaren 2. saioan eta abokatuei baino ez diete erantzun. Fiskaltzak eta akusazioak egindako galderi ez erantzuteko eskubideari helduta. Akusatuetako batek azaldu duenez uko egin zion akusazioari erantzutari. Akordio lortzeko saiakera zapuztu zuelako. 53 milioi euroko konpentsazio jasotzeko interesak lehen etxeta. Fiskaltzari erantzun dion bakarra akusazio partikularrei ez egiteko eskubideari ere heldu dio Garbine Elizeg izan da eta ikustaldi guztietan saiatu da auzipetu guztien buru gisa aurkezten. Josu Beamon defendatzaileak fiskaltzari erantzuten zion bakarra izateak lidergo itxura hori indartu ote zezaketen galdetu dio eta erantzun du bere asmoa sorgin ehiza baten antza duen kontakizun bat desegitea zela. Ildo horretan, 2011 eta 2015 artean, Baztango alkate izan zenen
Militantzia hori utzi zuela azaldu du eta ondoren hainbat urtez bailaratik kanpo egon zela. 2017an Ipar Dakotan eta Kalifornian lanean aritu zela zehaztu du. Aldi horietan azpimarratu duenez, aroztegiaren aurkako mugimenduak bere parte hartzerik gabe funtzionatzen segitu zuen. Gainerako akusatu guztiek errefusatu egin dute Elizegik haiengana lidergo funtzio izatea eta azaldu dute bai aroztegia eta gero zer plataformaren funtzionamendu proiektuaren aurkakoa zela, bai obrak hasteagatiko protestak batzar bileretan erabakitzen zirela. Elizegik ukatu egin du taldearen bozera maile izendatu izana eta hedabidei adierazpenak egiten bazizkien duela 20 urte inguru proiektuaren historia ezagutzen zuelako izan zela zehaztu du. Bertze bi akusatuk ere adierazpenak egin zituzten protestetan, herriko bizilaguna zirelako eta komunikatzeko erraztasuna zutelako. Kanpaldia bat-bateko ekintza izan zen, ez zegoen aurrez zehaztutako rolik eta modu horizontalean funtzionatzen zuen adierazi du akusatuetako batek. Inorrez zegoen inoren gainean gaineratu du bertze batek. Horrekin batera, Elizegik nabarmendu du aroztegi eta gero zer edo aroztak bezalako makroproiektu turistikoren aurkako taldek egin dituzten ekintza guztiak baketsuak eta publikoak izan zirela. Indarkeria erabili gabe, ukatu egin du inolako sabotajetan parte hartu izana eta bazarretan horrelako ekintzak egitea proposatu izana. Ez ziren gure jarduteko moduak gaineratu du. Azpimarratu dutenez 2021ko apirilean hasi ziren obrek ez zuten indarreko legedia betetzen, auzitegiek esleipen agiria baliogabetzat jo baitzuten. Lekarozko bizilagun izanik, ikusi zuten makinak aroztegian hasi zirela lanean, naiz eta baimenik ez izan. Horregatik herriko plazan elkartu ziren eta obren gunera joatea erabaki zuten informazioa biltzera. Ukatu egin du langileak mehatxatu edo irandu zituztenetik eta adierazi du ez zuela inor ikusi txikizioak egiten. Nafarroko Gobernuko ingurumeneko zuzendaritza nagusiak Nafarroan biodibertsitatea babesteko eta paisaiaren degradazioa saihesteko ekintza programa bat abiarazi du. Landare exotiko inbaditzaileen hedapenaren aurrean eta zehazki Cortaderia selloana izen zientifikoa, normalean plumero de la pampa deitzen den espezie kaltegarrienetako bat zabaltzea ekiditeko. Kantauri itsasoko erlaitzaren itsasertzetik aurrera egiteko berehalako mehatxua dela eta. Ekintza hoien hasiera irudikatzeko, kortaderiaren hedapen kezkagarria ohartarazteko eta herritarrak mehatxu horren inguruan sentsibilizatzeko, Jose Maria Ayerdi Foru Gobernuko Landagarapen Kontseilariak parte hartu du Zizur Nagusiko putzuan kokatutako Pampako plumero talde baten hasiera simbolikoan. Ingurumen politikak ez dira soilik ingurune naturala zaintzea edo konserbatzea baizik eta posizio aktibo batetik, lurraldean esku hartze planifikatu eta intentzionatu bat egitea ere badarkate. Paisaia eta ingurune eta hirietako edo landagunetako gure espazioak berreskuratzeko adierazi du kontseilariak. Zizurren antzestutako ekintzan Jon Gondan, alkate anfitrioiak eta Monika Aranda artistak ere parte hartu dute. Artista hori Pampako plumeroari buruzko ikerketan espezializatua dago eta Foru Gobernuaren ingurumen programarekin aktiboki kolaboratzen ari da. Bere exotik proiektuak lantegi horren edapenari buruzko hausnarketa estetiko eta kritikoa proposatzen du. Ingurune autoktonoa berreskuratzeko proiektuan bertze toki entitate batzuk ere parte hartu dute, hala nola Iruñerriko mankomunitateak. Urte honetan zehar ingurumen sailak hainbat ekintza egingo ditu Pampako lumontziaren edapenari galga jartzen saiatzeko, fokuak aurkitzea, detekzio goiztiarreko eta herritarren parte hartzea aktiboko sistemen bidez landareak teknika eraginkorrekin ezabatzea, kaltetutako espazio berreskuratzea, espezie autoktono berriro sartuz eta eremu kritikoetan prebentzio lanak egitea, hala nola errepide ertzeetan edo abandonatutako lurzoruetan, non landare hori erraxako edatzen den. Nafarroko Gobernuak lehendakari orde eta memoria eta bizikidetzako kanpo ekintza eta euskerako kontseilaria Ana Ollok eskatuta, San Cristobal gotorlekuko protokolo orokorra onartu du atzoko bilkuran eta laizter sinatuko dute Txibite Foru Gobernuko lehendakariak eta Margarita Robles defensa ministroak
eta Angel Torres Lurralde Politika eta Memoria Demokratikoko ministroak. Akordioak espazio estatuaren memoriaren toki izendatzea aurreikusten du. Gainera, estatuak, gotorlekuaren jabeak, memoria eta bizikidetzako kanpo ekintza eta euskerako departamentuari bere zonaldetako batean memoria proiektu bat garatzeko aukera emango dio. Gobernu bilkura amaitzerakoan, gobernuko bigarren lehendakari orde eta departamentu hortako kontseilarian Ollok azaldu duenez, bertan akordiori argi berdea eman zaio Espainiako gobernuaren oniritzia duena. Aurrerago hitzarmen espezifikoetan garatuko den protokolo orokor honen helburu nagusia bi gobernuen arteko lankidetzarako esparru orokorra finkatzea da. Hala, estatu administrazio orokorraren aldetik, Espainiako gobernuak konpromiso hartu du San Cristobal gotorlekua Ezkaba mendian dagoena memoria demokratikorako leku deklaratzeko dagokion prozedura hasteko. Horrela, sarera batuko da memoriaren lekuei buruzko foru legearen arabera 24 leku dituena eta laizter bertze 4 gehituko baitzaizkio. Testuak, halaber, San Cristobal gotorlekuan eta Botilen hilerrian memoriaren lekuan berezko seinalaztapena aplikatzeko borondatea jasotzen du. Nafarroko gobernuak memoriaren Nafarroko Institutuak diseinatutako memoria proiektu bat bultzatuko du, elkarte memorialisten parte hartzearekin, eta gotorlekuaren eta haren gartzelako erabilerak interpretazio historikorako zentro bat abiaraziko du. Espazio emblematikoak barne hartzen dituen proiektu bat, hala nola, guardia gorputza, lehen patioa, zigor gelaxkak, erdiko patioa, galeriak, brigadak eta urmaelak baita Botilen hilerria ere. Era berean, foru administrazioari dagokio monumentuaren bisita publikoen erregimena ezartzea, bai herritarrentzat oro har, bai Nafarroko ikastetxetako ikaslentzat. Defensa Ministerioak ondasunaren titular gisa dituen eskumenei kalterik egin gabe eta toki administrazioaren parte hartzearekin. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran foru intereseko inbertsiotzat aitortzea erabaki du Monbake grupo enpresarial enpresak bultzaturiko proiektua, Taxoareko lantegian opilak ekoizteko lerro berri bat sortzeko, egungo ahalmena bikoizteko eta 35 enplegu sortzeko aukera emango baitu. Nafarroko gobernuak gaurko kontseiluan Monbake enpresa taldeak Taxoareko lantegian opilak ekoizteko linea berri bat sortzeko bultzatu duen proiektua interes foraleko inbertsiotzat jotzea erabaki du. Gaur egun duen ahalmena bikoizteko. Enpresak 20 milioi euroko inbertsioa egitea aurrikusi du eta 3. ekoizpen lerro bat nabearen espazio erabilgarrian txertatzeko pentsatua dago. Helburua 2024an 16.000 tonako ekoizpen volumena izatetik 2030an 32.000 tonakoa izatera pasatzea, hau da, ia 150ko igoera lortzea. Taxoarren planteatutako handitzeak instalazioaren jarduera nabarmen aldatzea dakar eta horrek ingurumen baimen integrala, hainbat obra lizentzia eta hainbat instalazio legeztatzea eskatzen du. Aurrikuspenen arabera, obra zibileko lanak, ekoizpen makinaria berria sartzea, zerbitzu orokorrak zabaltzea eta linea eta probak muntatzea datozen hilabeteetan amaituko dira, eta lantegia urteko 2. seilekoan ekoizpen sartu ahal izango da. Sarasate pasealekuari eta Iruñeko sorginei buruzko historia jorratuko dituzte euskerezko 3 ibilaldi gidatuetan. Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak antolatu dituzte, ekaineko lehenbiziko 3 asteazkenetan. Bi entitateak elkarlanean ari dira euskarazko kultur programa martxan jartzeko, bertzea bertze, hitzaldiak, musika emanaldiak, errezitaldiak eta ikus-entzunezkoen emanaldiak antolatu dituzte. Ibilaldi gidatuak debaldezkoa dira eta urrez izena eman behar da euskera abildua ateneonavarra.es helbide elektronikora idatziz. Sarasate pasealekuari buruzko bizita ekainaren 4 eta 11 eginen dute asteazkenarekin. Egungo pasealekuan barna ibiliko dira. Behin nola lokazti bat izan zen eremu hori eta San Nikolas Burguko harresiko lubanarroa estaltzen zuen. 16. mendearen harresi berri bat eraiki zuten eta ondorioz Lubakia estali zuten eta Alde Zaharraren muga bihurtu.
1853tik aintzinera ofizialki Valentzia kalea jarri zioten izena, baina urte batzuk lehenagotik zetorren izen hori. Antza denez, Prudencio Valentzia eskribauaren omenez jarri zioten izen hori. Iruñeko ibilatik gidatuen programari amaiera emateko sorginei buruzko bisita bat antolatu dute ekainaren 18 asteazkenarekin. Irati Zurbano Zuazo arituko da gidarian lanetan. Historialaria da eta Zugarramurdiko Sorginen Museoarekin elkarlanean ari da. Aro modernoan gertatu ziren sorginen ehizaldien bereizgarria diren salaketak, epaiketak, erreketak, torturak, erbestealdiak, pobrezia eta marginazioa izanen ditu hizpide. Nafarrek gertakari horiek nola bizi izan zituzten azalduko du, eta ehizaldiaren lekuko izan ziren Iruñeko lekuetan barna ibiliko da. Ibilaldia 5:00 hasiko da, eta Takonerako San Nikolas portaletik irtengo dira. 2025ko maiatzaren 22tik irailaren 14 bitarte, 2024ko arte plastiko eta bisualetarako laguntzen programaren barruan garatutako proiektuak egonen dira ikusgai Ziudadelako armaretoan. Sortzaile hauenak dira lanak: Idoia Lehatxe, Marisa Mantxola eta Mikel Usetxi, Ignacio Navas, Javier Ozkoiri, Oskia Paternain eta Inigo Zubiko Agerri eta Iker Serrano. 8 artistek udaberrian amaitu dituzte proiektuak, programaren 2024ko deialdian hautatu zituzten eta urtebetez aritu dira lanean. Iruñeko udala, kultur, jai, hezkuntza eta kirol alorraren bidez, elkarlanean aritzen da Uharte Zentroarekin eta Nafarroko Gobernuaren Kultur, Kirol eta Turismo Departamentoren museoen zerbitzuarekin programaren berri emateko. Atzo aurkeztu dute erakusketa hortzegunakin eta aurkezpenean izan dira Maider Beloki, Untzu Kultur, Jai eta Hezkuntza Kirol Zinegotzia, Oskia Ugarte, Abarzuza Uharte Zentroko zuzendaria eta Celia Martin, Larunbe Kultur Zuzendaritza Nagusiaren ordezkaria. 6 proiektu horiekin batera argitalpenen modalitatean hautatutako proiektuak ere erakutsiko dituzte, hainbat formatu eta eduki landu dituzte egileek. Modalitate horren helburua da hainbat euskarritako argitalpenak sortzea eta artistak eta argitaratzea eskatzen duten arte garaikideko proiektuak babestu eta sustatzea. Donamariko udalak antolatuta larunbat honetan maiatzaren 24an Lorena Arangoak terapia 2.0 antzerki eginen du. Hau arratsaldeko 6 hasiko da erabileran hitzeko gelan. Hitzik gabeko baina emozioz betetako clown bakarrizketa bada, bere emozioetan harrapatuta dagoen emakume baten historia kontatzeko. Bakarrik bizitzeko gai ez denez, bizitzak bere bakardeari aurre eginarazten dio.